Primeran F1. 152 18. Dopin teknologikoa. Nere kasuan nik nabaritzen eban, alde batetik, kompresio indar handi bat, hau da, horren nahi da bezatia ere bai, gerozta fuerti hau egon, azkenian hori da resistentzia bat urantzat, baina jantziak, zure gorputzaldi handi hori, uzkurtzen badau, ja, hor da kasu onura hori, ez? Zu fuerte zauz, muskuloso zauz, baina gero jantziak txikitu izen zaitxu. Orduan ja, resistentzia hori kendu itzen dizu, ez? Hori alde batetik. Gero, beste alde batetik bai, material honek itzen zebana da, zure gorputzak gehiago deslizatzia uretan, ez? Hor dagoen marruskadura, indar bat edo, gutxitu. Eta gero, garrantzitsuena da, baina jantzi honek itzen zebana zala, flotatzia, ez? Eta hor dabil, nik uste dut hori dela onura honena. Hau da, jende pisutsuak, muskulosuak eta gehien bat proba motzetarako, giar horre eukitzia eta indar horre eukitzia potentzia asko eukitzeko uretan, normalian handia bazara, urran aspira juten zara, ez? Baina, klaro, jantziak laguntzen badizu urre gainean mantentzen, da onena, ez? Zudak zauz giartzu, zauz indartzu, eta justo horrek da kanpega izango zala ur aspira jutia, baina jantziak kendu itzen dizu, ez? Baina jantzia laguntzen dizu goian mantentzen. Orduan beraientzat izan zen, perfektua, ez? Beraiek alegintzen ziren, fuerte ipintzen, eta esaten zuten, niri berdin zait, gero etorriko da, baina jantzia jantziko dut eta flota bingo dut. Orduan, hor zeuan onura handi bat. Eta zeuan beste onura bat bai, oso garrantzitsua, eta zala, normalian, zuazten zala proba baten indar askokin, baina bukaera aldera normalian abiadura jaisten dozu eta indarra galtzen dituzu, ez? Eta kasu horretan da, nun gehien urperatzen zalan, ez? Ja, indar gabe zauzenean eta urpera huitzen zara. Honen laguntzen zizuna zan, zuazten zara atope hasieratik, eta badakizu, naizta bukaeran indar gabe gelditu eta zure gorputza ur aspira jun, badakizu baino jantzita dakazula. Orduan, bukaera hortan, ez da zuekiko indarrik, igeri bai txartu hau ingo dozu nekatuta zauzelako, eta poliki hau jungo zara, baina jantzian lagunduko dizu urran gainean mantentzen, ez? Lehenengo aldian nik proba honean baino jantzi hau izan zen Espainiako kopan, kluben kopan, relego baten, eta nik txapelketa hori baino 2 hilabete lehen hau, 200 metrotan inean 1,55, ez dakiz zenbat. Handikan aste batzutara, nire klubeko kide batek lagaz estan baino jantzia relebo hortarako, eta inean 1,52, ez dakiz zenbat. Osea, 3 segundu jaitxin itxun, 2 astetan eserin gabe, ez? Claro, 3 segundu asko da 200 metrotan, eta 150 metrotan dezima batzuk badira bai, da pasada bat, ez? Dopin teknologiko esaten zuten asko. Baina, claro, gero hauek adibidez, hauek kendu inzituzten txapelketetatik, baina atletismo, hori, ez? Zapatillak hiltziekin, futbolian bebai, zapatillak bebai gerozta hobiak dira, baloia gerozta hobiak dira, orduan, dopin teknologiko ez dakit, danian dauz aurrerakuntzak, ez? Eta hori esaten dut, nik nahiago dotela, baina jantzi horrek kendu izana, zen niri onura bat ematen zesta, baina beste batzuk askoz gehiago, ez? Hitz egin dugu handi horietaz eta.